Egunon guzti hoi eta ongi etorri gaurko plaza honetara. Izarok dena esan du, alegia esan beharreko guztia. Guk gaurkoan plaza hau antolatu baldin badegu, izan da hain justu aitortzen degulako txikitasunetik. Gure lurraldea hain txikia izanik, zazpireunda amar mila lurraldea bakarrik, erronkak hain haundiak direla, ezin diegula horiei erantzun bakoitza bere aldetik juten baldin bada. Teniendo en cuenta, por tanto, que tenemos unos retos muy importantes como territorio y que desde el individualismo es imposible conseguir avanzar en estos retos, hemos puesto en marcha por tercera vez esta plaza de Rethink Industry. Lo que buscamos es precisamente, mediante la colaboración, aprender de iniciativas, aprender... de mecanismos ya puestos en marcha en algunas empresas y que en un acto de generosidad muy importante quieren compartir con todas nosotras y con todos nosotros. Guk ematen dugu hainbesteako garrantzia kontu hori, por qué le damos tanta importancia a este encuentro? Gure lurraldea txikia dela esaten genizuen eta aldi berean gure lurraldea oso industriala da. Gure barne produktu gordinaren 140 industriari eta bere zerbitizazioari lotuta dago. Geuk ere badakigu gure ongizate maila haina hundia izateko ezinbestekoa dugula industria. Eta ikusita mundu guztian zehar industria ze azkar ari den aldatzen, eta nola Europak bere industria ere eraldatu beharra daukan, etorkizunari begira, Gipuzkoak bere ekarpena egin nahi du. Gipuzkoak ere hacer su aportación también a la industria europea, pero al mismo tiempo se quiere y necesita adaptarse. Y esta adaptación, siendo el mundo tan cambiante y cambiando tan rápido, no lo podemos hacer cada uno por su cuenta, cada una por su cuenta. Horregatik, lankidetza ezinbestekoa dala ikusten dugu, eta horregatik gaurkoa ez da izango ariketa teoriko bat, baizik eta ariketa bat, erabat praktikoa. Esaten dugun bezala, oso lurrekoa, aurrez aurrekoa. Hemen hainbat eta hainbat, enpresa buruk, zuzendarik, gureken partekatuko dituzte, beraien esperientzia horiek eta eskertu nahi ditugu. Lau erronka dira identifikatu ditugunak, izaro berak ere aipatu ditu, baina nik hemen maigainan jarri nahiko nituzke berriro, los cuatro temas que hemos identificado para abordar en la jornada de esta mañana son, por una parte, la transición digital, ciberseguridad, En segundo lugar, el escalado de empresas. En tercer lugar, relevo generacional. Y en cuarto lugar, la transición energética. Lau lanildo horiek dira gaurkoan hemen landuko ditugunak. Eta horien inguruan esan, Gipuzkoako foru aldundiaren konpromisoa ez dala solik horrelako topaketak martxan jartzea, ez dala solik lankidetza sustatzea, hori ere izanik, baizik eta geuk ere gure egitekoan, Gipuzkoako Foru Aldundiaren egitekoan, gure lanildoak eta programak horretara bideratuko ditugula ere etorkizunean. Hale hemen bakoitzak, bere ekarpena egin behar du guk erakunde bezala horrelako topaketak albideratu, gure programak ere horretara bideratu horretan eragiteko, Eta aldi berean ezinbestekoa dugu zuetako bakoitzaren ekarpena, konplizidadea, eta gainontzeko guztien esku jartzea guztiok ikasi, eta elkarrekin erronka haundi hauei elkarrekin erantzun ahal izateko. Eta hortaz, neri txikitasunetik gelditzen zaidan gauza bakarra esateko da, eskerrik asko zuen eskuzabaltasunagatik, eta eskerrik asko gipuzkoako industriari ere, gaur zireunda hogeita amar lagun daude izena emanda topaketa honetan, garrantzia haundia ematen dio zuen senale beraz bide honetikoaz. Inorrek ez du esan erraza izango danik, baina saiatuko gera eta aleginduko gera. Hortaz, eskerrik asko parte hartzailei eta aldi berean ere, Andrígue, Andrés Rodríguez pose Zuri ere, las gracias también por, por participar en el encuentro de hoy y por poner su conocimiento y toda su experiencia al servicio de la industria guipuzcoana y por supuesto también a Javier García Cogorro que va a poner el broche de oro a esta jornada de, de esta mañana. Denen onerako izan dadila gaurko jaurdan aldia eta danok ikasi dezaun elkarrekin eta aldatu beharrekoak ere, kasuan aldatzeko eskutik helduta beti egun oparoa opa, opa dizueta. Onda izan.